Hoxe, lehenagoko galderan esplikatzen hasi naizen bezala, dialektika bat da. Baina dialektika hori ez da inbeste aldatzen, adibidez, heldu eta haur baten harremana eta bi helduen arteko harremanaren artean. Ez da inez berdina, alegia. Nik izan dezaket lagun bat, elbarria dena adibidez, eta ez dena ibiltzen al, eta nik laguntzen diot, gure interdependentzia horretan nik laguntzen diot, berak ezin duen erretan. Hori bera trasladatu beharko genuke, txikiengan. Beraz, utziko diot beti, eta hor ez dut inoiz ere interbentziorik eginen, ez dut eskua sartuko, bera gai baldin bada bere realitate esparru hori kudeatzeko, ze hortan datza askatasuna, alegia, berak hartzen dituela, bere bizitzan esanguratsuak izango diren erabaki horiek, berak hartzen dituela. Eta nik lagunduko diot oraindik gai ez den horretan. Ez baldin badaki oinez, nik besotan eramango dut, ez dakielako oinez, baina oinez dakienean, utziko diot ibiltzen. Horrek ez du esan nahi ez dudan berriz inoiz hartuko besotan, baina ulertzen da. Berak ez du erdietxi oraindik gaitasun bat, eta nik laguntzen diot, berak erdiesten ez duen horretan. Nik uste dut horretan dagoela diferentzia, ze askotan ulertu da, lehenago ere esan duan bezala, nola aurrak gai den autorregulatzeko, aurrak gai da bere bidea egiteko, ez du gure bideratzerik behar, eta bar, ulertu da pixka bat, bakarrik ustea bezala, gauza fisikoagoetan ongi ulertzen da, noski hori ez dugula uzten aur bat kalean, ez baldin badaki oinez, eta bar, baina gauza emozionalagoetan eta psikologikoagoetan, nik uste dut aurrak azken aldian uzten ari garela nolabait, askatasunean azten ari diren aitzakian, uzten ari garela nolabait esan bakarrik. Gauza askotan, alegia, berak hautatuko du, baina zuk eman diozun errealitate esparru hori agian handiegia zaio, eta beraz bere hautaketa ez da erabat librea. Ze, hautaketa bat librea izateko, behar duzu izan zuregandik zuretik egina, behar du izan hautaketa horrek, beraz zuk gai izan behar zara ongi kudeatzeko errealitate esparru hori, nolabait, autu hori egitetu zuen errealitate esparrua, baina gai izan behar duzu aurre ikusteko zure autu horrek ekarriko dizun ondorioa, eta gai izan behar duzu ondorio horren ardura zure gain nolabait jasotzeko. Hori da nolabait libreki egiten den autu bat, edo libreki erabakitzen den urrats bat, ez da, zure bizitzan. Orduan, lagundu behar diegu ezin duten horretan, baina utzi behar diegu libreki erabakitzen beraiek gai direna. Eta hor dago gakoa, eta hor dago diferentzia, eredu direktiboa, edo heziketa libreago baten artean. Aurrak zaindu behar ditugula begibistakoa da, aurrak garapen prozesuan dira, gu ere bai, noski garatzen garelako, hiltzen garen arte, baina beraiek persona oso eta beraz autonomia minimo baterako prozesuan daude, eta zentzu horretan lagundu behar ditugu gauza askotan, baina beti ere errespetatuta beraiena bakarrik den esparru hori, sakratua delako eta beraiena delako. Hori da askatasuna kudeatzen jakitea, ze askatasuna ez da tresna bat baizik. Da tresna bat non ni bizitzen naiz, topatzen naiz erronka batzuen aurrean, muga batzuen aurrean, eta nola manejatzen naizen ni, nola kudeatzen dudanik, zera hori. Hori da nolabait askatasuna. Errealitatea hau da, mugatuagoa edo ez hain mugatua. Baina ni errealitate horren aurrean zer egin dezaket. Hori da nolabait esan aske izatea, neretik eta niregatik egiten dudana, ezta? Tresna hori aurreko songi kudeatzen dute, ez baldin bazaiek kaltetzen. Kontua da, eredu direktibo baten ondorioz, erabat deskonektatu garela tresna horren erabileratik, eta pasagara gidari baten beharra izatera beti. Ze ikasten du, aur batek ikasten duena da, lau hilabeterekin, berak adibidez amaren besotan egon nahi du, baina norbaitek esaten dio agian ez dela tokatzen. Ze baten bati amare horri eta horri esan dio, ezakit zer pasako dela, hartzen baldin batu besotan, nahi duen guztitan, eta bar, ze ikasten du, adibidez bere xumean, erabaki horretan edo pasatzen zaion anekdota horretan ikasten duena da, ni nahi dut, ni behar dut, baina berdin da, beste batek hartuko ditu nire bizitzan garrantzia duten erabakiak. Hori lau hilabeterekin ikasten aldu aur txiki batek. Eta 5 urterekin ikasiko du, berak ikasi nahi duela orain, nola txoriek nola egiten duten egana, eta matematika ikastea tokatzen zaiola, eskolan, adibidez. Baina hor gertatzen dena da deskonexio bat, eta ikasten dute egokitzen. Eta hori, lehenago ere esan dut, ez da batera inozentea.